si da denpora daukazu, ordu erdi, zure denpora eta bueno, eskaintzeko da noi, baina pixkat aurkeztengo, ba igual asko ezautzu zue, baina ez duzuenak ezautzen, ba ezautzeko. Bueno, Pedro Arraitun Handia Ituarte da. Informatikan lizentziatua EHUn eta azken 20 urteetan Elgoibarko Makina Erremintaren Institutuko IMH sistema informatikoetan administratzailea. IMH-en 15 urte inguru daramatzate Moodle plataforman lanea. Eta berak esan dagoen bezala, ba, bueno, egingo da Moodle zerbitzariaren kudeaketa sistema administratzailearen ikuspegitik, landuko dau, eta ba, 15 urteetan eukindabeen esperientzian oinarrituko da. Hori da. Duanik, ba, espane, ze, claro, oin arte dia metodologia, talako gauzak, eta igual hemenko jende askoen porfila da irakaslia eta aspertuko da, o hemenko da filipatzen, ez? Orduan, kokatzeko lehen bai, lehen, igual, norbaitin ebaidu kafea hartzea jun, ez oto bat ere problema. Osa, nik urertuko nuke, erdira minimu ustutzia, hau, ez? Baina, bueno, nik abitzatzi zuet, bale? Orduan, ideia da hori, ez da, ni ikastetxe baten baldin manogo administratzaile, eta nik kudeatzen badet, eskuntza zaiak ematen dian Moodlea, kafi hartzea jun. Bale? Hori ere bai. Orduan, eta nik esango dutena esango da hemen, gure esperientzian oinarrituta, hau da, gu ez geha Moodleen adituak. Guk damagu, guk kudakagu on-premise idea hori dela zerbitzua zaiatzen geha, guk instalatzen eta guk eramaten. Orduan, ba, ikasi degunak, Moodleekin, ikasi ere bere ditugu, Nextcloudekin, da beste gauza batzuk ere bai, bale, da, sistema, ikuspo egitxik, bale? Orduan, azpiegitura hasiko nahi, Moodle zerbitzari bat behar du azpiegitura teknologiko bat, eta hasiko nahi, ba, virtualizazio eta backupakin, bale? Eta open source soluzio batzuk azaltzen, bale? Orduan, virtualizazioa. Nik pentsatzen dut, gaur egun edozein zerbitzu martxan dakan erakunde batek, dala Moodle, dala beste zora gauza, ja ez duela jartzen zazui baten bezala zerbitzari fiziko bat erosi hor instalatu sistemara egilea eta horra hasi gauzak instalatzen. Ez? Nik virtualizazioa bai, ala bai, horrezto zarantzarik. Eta gauzuko dugu geroz, zehaitxikan ere virtualizazioak laguntzen digun. Eta guk erabiltzen dugu Prosmox. Prosmox Virtual Environment, da open source soluzio bat virtualizazio lako, beste batzuk UMWare bezalako izanakin ezagutzen dienan, Proxmox, bale? Open source soluzioa da, dakala bere enterprise subscription aukera bat, soporte bat dukitzeko, baina community edizio honekin, perfectamente, eta oso tresna ona da. Ez dut, itzein gogeixo Proxmox iguruz, baina daka, eosein virtualizazio plataforma profesionalak dakan dana eta geixo, bale? Baina nik jatzen dut hemen bikote bat. Proxmox Virtual Environment, esango litzake virtualizazioa espiriturarako, eta gero Proxmox etxeko backup server soluzioa, bale? Guan, gu hasi geha biltzen, bueno, Proxmoxekin urte asko da mau, eta Proxmox backup server ondala bi urte edo hasi ginen erabiltzen, bale? Eta hemen nazaten duen bezala, daka ezagurri batzuk, oso hona dina, abidez, backup inkrementalak, deduplikazioa, eta hori zertarako bihar den, oantzen azalduko dut. Eta hau da, kaptura bat, nik hartu nuena, uste ikandien zantzala domekan, gure Moodle zerbitzariena. Bale, bere idea da, egun da berrota amala. Guk dazkagu makina virtual, zerbitzari virtual gehiago, bale. Gure virtualizazio sisteman, Moodle da bat beste askoren artean, bale. Horban, gure Moodleak, hemen ikusten da, okupatzen ditxula, 340 GB. Bale, horban, nik nahi baldin badet, makina virtual osoaren kopiak euki, ze, kago, importantia da kopiak izatea horrena gara bai, Oan, 340 GB bider bi, ja dia 680, ez? Joten bakia bela biderkatzen, azkenean giga asko eta asko eta asko bihar dia kopiak izateko. Eta gure ikastetxe ez da oso ondisa, zentzu horretan, bale? Eta baldin badakazu beste zerbitzari batzuk, oan ikan hori juten da handitzen. Baina ikusten badegu, diato baten bango dizuet, gero ikusten beste oso, eta da, ordu betian, maso menos, bakapak, gu jartzen ditugu bakapak, gabaz, opa, tretia da. Eta oso azkar etxen dira, bale, kopiak. Eta guazen begiratzea, beste kaptura, ops, eske horri ikutu diot, eta guan, eskape, listo. Bale. Hau da, backup baten log bat. Orduan, ikusten da, hemen sortizean, azizala, hau goizuago, amekak eta 0-4 azida backupa etxen, eta hemen bukatu deu, ordu erdixean, backupa, 340 GB. Baina ezka ez ditxu kopiatu 340 GB. Beda kein duena da inkrementala, eta
aprotxatu deu, zati guzti hau, eta bakarrikan transferitxu behar izan ditu, laroi lauta lau giga. Honek nahi deu esan, problemo backup serverrekin, dauzkagula, hainbat kopia oso, baina kopia oso bakoitzak ez digu okupatzen diskuan, nire kasuan irriun eta berroi giga. Bale, orduan, oso ondo pentsauta do, makinaren kopiak etxeko, hainbat kopia ukiel izateko, eta lekua diskuan okupatuko nire backupean, biharko deten diskoa hain handisa ez izateko. Bale? Azpigitura aldetik, hau oso importantia da. Segu galde guki, mude zerbitzari bat, oso ondo, beste ikasle erabiltzeekin, eta alako baten, pikuta juten bazaku mudela, zer gertatzen da. Zer gertatzen da, derrepentian, ba, ez dakitz, ba, ebaluazioen horretikan, gure mude zerbitzaria hilda, eta nundik antatzen dugu gure zerbitzari ba. Hau izango, bueno, aukera bat izango litzak, eta gero ikusuko dugu, beste eratako bakapak egin, berriz instalatu dana eta muntatu, edo ni makina virtuala baldin badakat, nik botui bat eman, eta bit bere ala dakat, azkenengo kopia osoa. Rudan, azpigitura aldetik, niretzat hau oso importantia da, bale? Azkarrak, oso denbora gutxian etxen duena, eta oso gutxi okupatzen duena. Eta sistema amintzari baten, amintzgeiztu da gaur egun da arraun zogarea. Lehen osan, ba, jode, ba, zerbitzaria dakat, eta zerbitzaria, ez dakiz, ba, plaka errezako, edo diskua izorratu da. Eta nire zerbitzaritxe pikuta junda. Baina gaur egun arazoa da ransomwarea. Ze lehen ni baldin badandakan kopiak, eta zerbitzaritxea beha pikuta juten bada, ni jungo nintzake kopiara eta handikan ekarri. Baina ransomwarea oso oso kabroia da. Ze horako gauza da zartzen daien zure zarian, bere burua azaleratu horretikan, egoten da hainbat egun, hainbat denbora, aztertzen zure zaria, aztertzen zure segurtasun kopiak, etnun gordetzen dituzun, zela, zeraizik, ba, nahi duelako zure sistema enkriptatu, baina baita ere zure kopiak. Orduan, estrategiak, pentsatu behar dugu, ja, ez da bakarrikan nire zerbitzari gelan zute bat baldin bada oso egarratzen da, maizik eta ransomware batek nire zare osua infektatzen badeu, eta kopiak eramaten baditzu behakin, nun ikatzen da nire baita ere model zerbitzua, ez? Orduan, gu harria, gu plantatzen dugu, hondamendi egoera bat. Eta hau da pixkat, eskema zuek ulertzeko, gu nola plantatzen ditugun, Moodle eta beste zerbitzuntzako asuntoa. Orduan, gu dakagu gure eraikin nagusian, kasu honetan, gure klaster bat, baina demagun dala zerbitzari bat, dala prosmosa, hor virtualizatzen dira zerbitzuak. Eta gauero, kopiak etxen dira, kasu honetan, Prosmos backup server hortara, ikusi dugun bezala, azkar eta gaina hainbat kopia eukitzeko dukire ematen diena. Eta fijatzen baziat hemen, norabide honetan, hau importantia da. Prosmos zerbitzariak baimenak ditu hemen sortzeko kopia berritxak. Hau da, aldeu kopia bat hemen sortu. Baina, ezingo deu, hemen dagoena ezabatu. Hau da, ransomwarea sartzen bada hemen, alko dugu hemenko gozak izorratu, baina aurrez egin dago kopiak ezingo ditu ikutu. Zartzen bada ransomwarea hemen, honek ez daka okirarik honek komunikatzeko. Hau da, kopiak sortzen ditzunda, baina honek ezin du honen ganeragin. Guan, ni baldin badakat, hau nire zerbitzari gelan, puntu batea arte, gozo datzu goba ez ditut. Baina, zerratzen da, hemen zute bat baldin bada, adibidez. Eta baldin badakat, eleku berdinean, erretzen da zerbitzarixea eta bere kopia. Orduan, PBS-ek bere magia artean gauza gehiago emazkentzen digu. Eta da, albidetzen duela, beste PBS bat jarri atzian, guk bi deitzu diogu, eta hemen do kopia sinkronizatzeko. Hemen dakat virtualizazio sistema, gabero kopia etxen du hemen, hemen dazkat kopiak, baina gero dakat beste ekipo bat, gauero beste leku batetikan, honekin konektatu eta kopiak ere eramango dituna. Piskat paranoikua gehiago, bale? Kasu honetan, honek ez daka honekin komunikaziorik. Hau da, honak konektatzen dena irakurtzeko bakarrik eta hemen kopiak sortzeko. Zute bat hemen garratzen baldin bada, edo ransomware batek zare hau infektatzen badu, hau baldin badakat beste zare VLAN isolatu batian eta bakarrikan baimentzen bade trafiko hau, oso zai esango du hemen sartzia. Zer erden hortarako PC bat. Hau da PC normal bat, gudakaguna da Windows-ekin ja pixka flojo biliko litzaken bat, baina PC normal bat, disko bakarrarekin, ze da kopiaren kopia izateko. Bale? Orduan, hondamendi baten aurrian, pixkat babestu guzti hau software librearekin. Baina kopian filosofian, esaten da ere bai, kopia bat beti egon behar dela kanpoan, eta hau ez da kanpoan.
ikastetxe baten eraikin desberdinak egoten dira, guk hau beste eraikin batean jarri dugu, baina ez dugu kanpo atera. Vale? Orduan, kanpo ateratzeko egoten dira formulak, baina nik aldet kontratatu zarenet batekin edo beste batekin, horako beste virtual bat, zerbitzari virtual bat, instalatzen dut PBS-an, eta gero zare bitxartez honekin sinkronizatu adibidez, kopiak eraman, baina horrek koste badaka. Vale? Guk ze planteatzen dugu ontarako, elkarrana. IMH teknika, baina altzaren zan beste ikastetxe bat. Orduan, gu dakagu hemen oin arte ikusi duguna, hemen goiko partian, eta esan gendu, bueno, bai, nola PBS-ak erun artian sinkronizatzen dian, hengo de beste gauza bat, hartuko de beste PC bat, nik dakatena, akordio bat etxen dut teknikakin, kokatzen dut teknikan, trafiko albidetzen dut, eta, hau da, Prosmosak gabaz etxen du kopia hemen, egunez, honek sinkronizatzen du hemen dagoena, eta gabaz ere, honek sinkronizatzen du hemen dagoena. Eta bakutza daka bere programazioa, bere erretentzio politika, hau da, zenbat egunetan mantenituko de kopia, zenbat egunekoak, zenbat aztekoak, zenbat hilekoak. Orduan, nik, hau, eraman izan manuan, ISP batera, olako enpresan batera, bazkenian, segun eta zenbat disko kontratatzen deten edo, ordaindu beharko nuke dirutza bat. Elkarlanean, erakunen arteko elkarlanean, egin deguna da, guria ara eraman, eta berdin-berdin, beraiena guk hartu. Bale, baina oan ez geha fixatzen jendiekin, eta niri okurutzen zat, egunen baten, teknikako zerritzari hau PC badala, atera, desmontatu eta diskuan begiratu, ez, zerrana dago enkriptatuta. Nik ezin dut ulertu duen barruan dagoena, zer informazio dana dakat enkriptatuta. Bale, orduan, sistema administratzaile moduan, Moodle ari gehera biltzen, Moodle-en dago ja dakagu ikasle-irakasleen jardun dana, oso importante da hori ez izorratzia, orduan bihar dugu azpiegitura bat, arazoen aurrian, ze arazoak egunero hartatzen dira, disko bat aldapurtu, biru bat zartu, eukitzia pixkat, horako eskema bat. Guk eskema hola planteatu dugu. Bale? Ruan, Moodle-rekin egin dugu bezala, beste zerbitzu guztietan ere berdina zerrendek guren eskloud, ere kopiatzen da hemen, hemen eta hemen. Bale? Ze koste daka honek? Zaten zuet PC bat, normala, eta eusik egin nuen, sortziterako disko bat, ze beste zerbitzu gehiago da azkagu, baina Moodle batentzako, asko sekizabakin nahiko esan gulitzarri. Bale? Jarratxiko dut. Kopiak. Esan dut, etxen degula kopiak, zerbitzari osokoak. Baina baita ere etxen dugu kopiak betiko erara. Betiko erara Moodle-ek esaten dugu, kopiak etxeko enbiarrezula Moodle data karpetaren, barbu Moodle data karpetaren kopia, ez de jarri bien, baina MySQL-eren kopia ere bai. Eta baita ere, eta horrekin dakazu, berreskuratzia zerbitzari osoa. Baina demagun, irakasle batek esaten dizula, jode, ezken nik izorratu dut atzo gondolazte bete nire ikastaroa eta nahiko nuke nire ikastaroaren kopia. Moodle badaka, bere interfazen bitxartez, konfiguratzia, kopia horrek noiz egongo dian, egingo dian. Eta hor, MBZ bat, arazi handi bat, sortuko du ikastaro bakoitzeko. Horrek ere etxen ditugu, gure kopia estrategia. Zango litzake pantai hau. Juten zea hona, ikastaroak, segurtasun kopiak, gaitzen dugu, egunero. Kopia horrek nuen gordetzen dira. Kopia horrek gordetzen dira, zerbitzariko diskoan. Baina, karo, zen izuet nire katela berreun, erirun dalaro berroi giga ziela. Horrez dira esartzen bakapak. Neurri hortan bakapak dira esartzen, zehitzik. Ba, guk etxen degulako, izan zaigulako lehen ere, bueno, guk datuak modelenak eta bere kopiak disko lokalian baldin badakau, gabero etxen dian kopia horrek bikoitza esango litzake. Ze esango litzake kopiatuko eluke modelatakoa gehi bere bakapak. Horban, etxen deguna da, NAS bat trunasekin, dala beze software libre bat, guk trunas ibiltzen dugu NAS bezala, ekipo ordenagarri baten instalatzen duzu eta NAS funtzio oso oso nadazka, eta etxen dugu hemen montatzen dugu. Montatzen dugu bere disko lokalean NAS hori urrundian dagoena, orduan kopiak etxen ditu bere ustez lokalean, baina zela disko hori dagoen montauta beste zerbitzari baten, ez dio okupatzen bere disko lokalaren lekua. Hasiera baten, izaten genuen batzutan arazuak, ze NASA-arekin komunikazio hori, Euskal Oseaitxik, igual desbienka eten etxen zen. Ruan, esan ondo gatzen muntauta, kolokual, kopiatzen zoan erroan, eta dana betetzen zen disku. Arduan, izalazioan etxen deguna goan da, partizio txikitxo bat, giga batekua, zertarako ez, bakarrikan da, hor NASA montatzeko. NASA-aren diskua montatzeko.
komunikazioan arazo egon bada eta nasa espada ondo montatu eta zen bada model kopia horrek etzen karpeta horretan giga bateko muga daka. Ez digu sistema osoa beteko. Truko bezala. Guk hori jarri arte eutegian noiz benka urtean biru aldiz, baina putada bazan. Vale? Oan guk backup honek ere hola jartzen ditugu. Vale. Zio segurtasuna. Gure modela interneta da, gau. Orban, interneten ikusbarri dauan eusin sistema bai ala bai, eta horreztu aitzekirik, egon behar da egun edatuta. Ose, gauza bada, arazo bat eukitzia, norbaitxek erasotu delako gure modela, 0D, edo gondikan ezagunak ez dan, ez dian vulnerabilidea bat erabiliz, bale, horrezin dugu zerrei, okusa gitxel dugu dein. Baina ez dana onargarrisa da, oan dala, iru hilabete, ja publikatu dan, segurtasun arazo batea ditxik, gure zerbitzari izan zertzia. Hori ja gure ardura da, segu, dakagu gure zerbitzari izan, gure eruta izateko ardura. Eta hori, hola da, bale? Guen, kuketxen dugu, bai debian, sistema eragile moduan, eta bai model, egun eruta duki beti, bale? Eta hor da zain, geolokalizazioa erabili. Zertarako, ni badaki nik ez dakatela, ez ikaslerik, ez irakaslerik, ez Vietnamen, ez Rusian, estatu batuetan, eta ez Sudafrikan. Zertarako utziko nire firewallean, sarrera hori, baldin badakiz ez dakatela inor. Eta baldin badakiz, dagoela konstantemente, barrido oso ondisek egoten diala, eta egoten diala denbora zuen portuak eskandinatzen. Ba, guk egin deguna da, bueno, mantxiko izkutu, hori mugatu. Guazen Debianera. Debianen, gu dakagu ustarutau Debianen, baina guntun berdin izango litzake, dago pakete bat ditzen dela, anatenten dugu braiz. Hau, instalatzen badezu bere konfigurazio fitxategian, niku hiru lerro aldatzen dugu. Alde batetik anezaten digizegu. Automatic reboot, true, zer da hau? Beak pakete bat instalatzen badeu. Eguneratzen badeu. Eta eguneraketa horrek eskatzen badeu sistema eragilea berrabiraztea, bai, berrabiarazi. Ez egon zain nik, joan begiratu eta eskuzetxeko ez, egin. Noiz, goizuko zeirak. Hortan, orduan eta ez da nioran nien egoten. Bestela, laura kaldia jarri da. Eta hori etxen da nian, eguneraketak etxen dian nian, rebutakin edo rebut gabe, zure sistema o zure elbidera, korreoa izaltzeko txosten batekin. Horban, nik behiatzen deko korreoa guzian, eta horraka txosten batzuk, nuen zaten dian, paketea bau, eta guneatu ditut. Eta hau, automatikoki etxen da. Ez dut nik izan behar den kontutan, nuen baitzen begiratu, ze alerta, ze publikatu den, horren da bera eguneratu ez. Debiana beti, bai ala bai. Eta modulele bai. Justo, aztele nontan, jaso genduen korreo bat, azken dian, model administratzailearen korreoan, eltzen dia, horlako, bitxeltzen dugu horlako abizudak, ez? Eta esaten zen, berau, lau adar hauetan, ez? Eguneraketak, dazkazu. Horban, egongo dia gauza batzuk, kobetu deguela zin maz, baina beste batzuk diala, segurtasun arazuak. Security faxes, bale? Horban, eta esaten dizu, seguridade arazo horrek konpondu deguenak, dakazu ezte bete, horrek, unha azkazu azte bete. Azte bete barru, guk publiko jarriko dugu partxe honekin zer konpondu dan. Ez padezu konpondu, zure ardura da. Dakazu azte bete guk hori publiko egin arte. Eta zango dugu, ez kabroia dira honek, ez? Azte betean presio hori, ez kontua da, nahiz da eurok ez jarri publiko, igual dia jendia batzuk badabiltzela horrek esplotatzen. Horban, ezin dizut ezan, tranquilo, nik ez zango zer dan, igual badakizu igual ez, baina hartu lau hilabete eguneratzeko ez. Hori ere ezin lehik edo, hartu. Ze alda gertatu, hortikan esartzia zeusertara eta guri zorratzia, ez? Horban, guztu etxendego kasu horretan, modeletaka sartzen zaten ean, agintien panelan azpeixean, tabloi orokor bat, ez? Foro orokor bat, anuzumean duzte ditzen dela. Horban, guk jartzen dugu horralbizte bat, esaten dugu, egun hontan, ordu hontan, modele egun niratzen dugu, orduan nengo da geldiune bat. Foro horretan jartzen dugu, arpiretza beharrezkoa dela, bestela ez da egoten horrela, orduan, mudeleko erabiltzaile guztixi jasoko duke korreo bat, mensu horrekin. Orduan, ez nahi bilibiar jendiari izaten, garga gaur ordu honetan, ez, ja jarri dut, eta jendia jakin dezala, hori izango dara, bale? Baina hori, lehen ikusetan bezala, Debianen diera hiru lerro, hau batutan, jode, esaten du sistema administratzaileak ez, junbian egin mudela. Deskarratu zipa, jode, prozeso bada, haber, ez deten hanka sartzen eguneraketan, ez? Eta jendia badio bilurra horri. Horregatzen esaten dugu, igual ez dut eguneratuko, eta egon honin zain, ikasturtia bukatu arte, eta orduan txin eguneratuko dut. Ez. Ez, zestakizu ze arazo klase aldezun eguki bitxarte horretan. Ez, hori daitetia erantzuna, ez, bale. Orduan,
Guk ze etxen dugun modela eguneratzeko. Virtualizazioa gure laguna da. Vale? Prosmosen, snapshot batein. Zer da snapshot bat? Matioso botoi batei, eta da argazki bat. Une ontako argazki bat. Orduan, sistema ez da geratzen. Ez? Bueno, gu, nik geratzen da, ze da memoriako bolkago bat etxen, da zela lufatzen da, baina nik etxen dut geratu, iru segundu, snapshot atera, bi segundu, arrankatu eta gero eguneratu. Vale? Snapshot batekin dakaguna da, arazon bat geratu baldin bada, eta apurtu bazat eguneraketa, esaten diot, junzaitxez aurreko egoerara. Eta aurreko egoeran, magikamente, ego ikusiko, ega, kolokual, arrisku hori ez dakau, bale? Ruan, etxen dut, snapshot bat. Eta gero, Moodle, alde eguneratu, eskuz, eskarrauta zipa eta hainbeste pauso eskuz eginda, edo, script bitxartez. Hori, ba, o dokumentuta, baina jendiak, ez dio, konfientziak hartzen, igual, komandoak eta erabilidea dialako, ez? Orduan, ze etxen dut eskript horrek? Moodle jartzen dut, maintains mode egoeran, hau da. Batema sartzen bada Moodlera, ikusiko dut, mantendu lanak. Orduan, inor ez tezu errapatuko tartia. Git bidez, GitHub-en bidez, automatikoki dizkargatu azken bertzio da. Karo, eguneraketa batek nahi dugu esan, HTML karpeta zua ezabatu eta berrixa jarri. Baina zuk ez nahi zure konfigurazioak galdu, orduan zetzen duzu, ba, zure konfigurazio fitxategiak beste eta pluginen karpetak, plugin bat instalatzen duzu nian, ba, depende zen motatako plugin badan, karpeta bat sortzen da, hor leku baten. Ba, horrek mugitxu beste lekun batera, lehen zagoan dutana ezabatu, apelo, berri bihurri gabe, Git bidez dezartu desuna horra mugitxu, berriz konfigurazioa berri lekuan laga, urradea martxan jarri, aldezu jarri, no interaktibiko, lo cual, alkulitzak egu gabez programauta eduki eta abeak egin zela nahi duna, baina nik ba espada ere, ez dut inoiz eki euki problemai, baina net ikusi, akatzen bat ematen duan ala ez, gero atzera buelta biharre baldin badakat negu ikusteko momentuan, kendu maintains egoera, eta gana ondo jun bada, ez nahi zuta, ez egin. Nik hau egin dut, azte artian. Azte helen atzaldian, mesua jaso gendun, azte arte goizian, foroan, esan duan, gaur iluntzeko sortiretan, bakapa, sortirek eta behatzira bitxartian ez da egongo erabilgarri. Gezurra zan, iru minutu behar esan dut hau etxeko. Denbora hartu nuan, hau komentatu behar nuan gaur, eta makina geratu, ez nahi zuta egin, eskripta, eta dana egin, iru minutu. Ez dago aitzaik irik esateko eske igual denbora asko biharko dut iru minutu. Hau, egun nian ziarre, posibile zango ditzak esatia ba, ordu ontan, ordu bitxeretan dengo dut, tafien, bale? Gukaeran, erakutuko dizuet, partekatzen dut zuekin eskriptak. Seguramente zuekin gode zuek erantzelako batien, baina nik ebiltzen duten eskriptak zuekin partekatuko ditu, bale? Azipena, jaren zanetik, azipen kontrola geolokalizatu da, bale, hau da, guk ikastetxean, ikastetxe publikoa, dakau FortiGate firewall bat, lagatzen diguna, bueno, guk dakaguna, ez? Nondik azartzen da, gure konexiotikan, DMZ-etara jungo da, ze jatorri onartzen dut, ba, gu elgui barren kokauta egon da, geolokalizazioen bitxartez, gure ikasle, irakasleen IP-ak, danak dira, Espainiakoak. Iparraldeko ikasleen izango banduke, zango litzake, Frantziare gehitzia, bale? Eta ero dakaz beste bitalde, ikasleak atzerrian eta langileak atzerrian. Zeitxi, ba, igual Erasmus adala, bat eta bestea, ba, esat, ja, dakago hori procedimento bat. Horban, baten bat, kanpoa juten da nian, esatetik, ba, jun bihar nahi, ez dakiz, Estoniara eta hengo dut Frankfurren, eza, buelun asuntua, bale. Ba, nik hemen gehitzen dut, bi herri alde horrek. Bueltatzen da nian, kenduko ditut. Agendan jarri eta fin. Horban, honekin lortzen dut, gure modulera konentatzia bakarrikan komentatu behar den jendia. Hau da segurtasun neurri bakarra? Ez, baina hau da segurtasuna kipulan teoria da, ez? Zu juten zeak eruzua jartzen, eta honekin kentzete barbaridade bat. Eta baitxa ere, ze zerbitzu? Bakarrikan behar dianak. https.pelota. Ez telagatzen beste ez, eta horrekin jak entzen duzu, arrisku asko. Dana ez, baina arrisku asko bai. Moodle da oso berritxua da. Moodle bizaltze ditu korreoak azako pako. Azako pako bizaltze ditu korreoak. Orduan, bestalde, beha ez da arduratzen. Beha ez da mail zerbitzari bat. Beha da bezero bat. Eltzen da nian momentuan, bere programazioen arabera, korreoa bizaltu bizaltu ditula, iru mila korreo, aziko da bizaltzen klak, baina beste aldean, erantzun behar dion SMTP zerbitzarixak, korreo zerbitzarixak, espadio erantzuten, beha ibost. Beha ikendu enbiareko lana. Eta mesu batzuk aldia galdu. Ez da egongo behin da berri zai, ez da zaiatuko
berriz bisaltzen zarazo bat ikus, berak egin du bere lana, bale? Ez badezu begiatzen logetan, ez da konturatuko, ze pasatu dan, bale? Hori jakitzi importantia da. Orduan, zu baldin bakazu, 2000 ikasle, eta azten bada derrepentien 2000 ikasle horri mezue bisaltzen, dana batera, beha zailatuko da, ahalik eta azkarren bisaltzen. Orduan, gu bisaltzen dugu, ba, beste korreo zerbitzari baten bitxartez. Jende asko bisaltzen dugu, ba, lortzen dugu Google-ekin, Microsoft-ekin, oa nadalakoekin, ez? Eta horrek moskeatu itxen dira. Zer ez da normala, zure zerbitzaritik an, normalian eltzia orduro, ba, egun mesu, eta minuto baten 2000 jasotzia. Hori da spammer batek itxen duana. Eta gaine ere, ez da normala, bueno, talkoan, ez da normala. Orduan, beha, eurak aldia moskeatu horrekin, de hecho, egoten dira mugak ere bai. Zuk ezin dezu bisaldu, enbeste korreo baino geixo egunean. Baina igual zu behar dezu hori bisaltzia, bale? Horretako guk, egin genuen izan zen, Moodle zerbitzari izan bertan, postfix zerbitzari bat izalatu. Postfix duta, korreo zerbitzari bat. Zertarako, ba, Moodle-ek egin goduena esango da, korreo bisaldu behar dut, zeini, nire buruari. Postfixek hartuko ditu mail guzti horiek. Egun, mila, lau mila, berdin dio. Beha eta nako nartuko ditu lokalian. Eta gero beha jongo da, ateratzen. Komunikatuko da, ba, zure SMTP-a baldin bada Google, Google-ekin. Baldin bada bestea, bestea batekin, bale? Eta momentu baten arrazoan bat baldin badaka, beha mantentxiko, higiara horta mantentxiko dugu, eta zaiatuko da errepikatzen. Denbora batera, bidaltzeko. Oan, ja, Moodle-ek, bere zeritari bertan, dagoen postfix horri bisaltzen dio, eta gero postfix arduratuko da. Eta gero postfixek daka, mila aukera gauza asko zeuk kudeatzeko eta zuk aldatzeko, bale? Orduan, adibidez, hau zango litzake, ni jarnet agutzik, zerbitzari xean, eta postfix instalatzen dut, bale? Instalatzen dut lerro honekin, berek, eta konfigurazio honekin, mira, toz bi parametro politxeak, bueno, hau da, relijoz, hau da, zein da benetako SMTP zerbitzari xea, baina hemen aldiozu, mugatu esan, bueno, ba, destination concurrency limit, hau da, Google-i, google.com baldin bada, arroba google.com, ez bisaldu. Batera, 10 mesu baino geixo. Eta gainea, dominio berdinari berriro bisaldu urritikan, adibidez, zain egon 10 segundu. Kolokoa, aljuten zea, eskalatzen bidalketa. Azkarra gune, zeden bora bitxidakat. Ikasturte berri xa. Google ikasturte berri dago, etxen deguna estrategia moduan, ikasturte bakoitzean, Moodle zerbitzari berri bat egin hazi. Bale? Ez mantentzeko Moodle-en, hainbeste kaka, hainbeste ikasturtakua, bale? Eta hau zertar, ez nola etxen dugu, ba, bueno, gure Prozmosen, etxen dugu, gaur egun produzioan dako gu makin horren kopia. Prozmos berri zer, virtualizazio da. Kopia hori egokitzu, ez egutzeko bestiaren izen berdin eta konfliktu hori ez egoteko zuarian, eta etxen duguna da, debien, egun dinatu, azkeneko estable da, bale? Oandik eta amabixean gehatzen geha, ba, amabixeakin jarretxuko dugu, bale? Eta ikasturte osoan horrekin gehatuko geha. Eta gero, ikusuko dugu Moodle-en, zer bertzio dato zen, eta gu hau gauz lau punto bixan. Atea zen, apirilean iaz. Eta honekin mantentzen dugu ikasturte osua, bale? Eta berrira begira, jarriko dugu lau punto laua, egon godala berriz ere, urrengu ikasturte osuan. Bale, eta hola dakagu, zeak, gauza berrizak eta bituzte, aukera ibiltzeko ere bai. Zerbitzaria optimizatu, importantia da. Egin duen ikastara bat, hemen lagatea zuet esteka, bale? Teknikako webunian do, eta hor, antxonek, oan emegun dagoanak, eman zegoen hainbeste teknika, ondo jartzeko, ba, katxeak erabili, optimizatu, hainbeste gauza, errendimentu hau betzeko zure Moodle zerbitzari zen. Eta horrekin asko irabazten da, bale? Guan zela, hor lagu izuten, ez nijua horra zartzea, gaine ez daga demorarik. Ikasturte berriko lanak, hende kopia bat, ez, demagun, hartu dut, igandeko azeneko kopia ekainan, ortengo Moodle-ekoa, eta hortan oinarrituta, makina berri bat sortu dut. Bale, baina makina horret dazka, ikasturte osoko gauza denak, ikaslien lanak, gauza denak, ez? Orduan, zerren biharko nuke, ba, bueno, ba, zikloa, bigarren mailan bukatu duguenak, ikasle horren bajak eman, gero, lehen mailatikan, bigarren mailara pasatzen dianez, lehen mailako ikastaroetan horrek ere hortik atera, hori, matrikulatu irakasle movimentu egon bada ere bai, eta guk etxen duguna da, ziklo ardura duen bakoitzak kudeatzaile moduan jarri bere ikastarotan, ba hori ere imerko nuke, ez? Dialan batzuk, kopia horren gainean bidaltzen da. Orduan, automatizazioa gure laguna da ere bai.
virtualizazio bezala, automatizazio goela una. Do, software bat, ditzen dela MOSH, eta horren bitxartez, eskriptin bitxartez, programazioekin, hainbeste gauza aldi automatizatu. Ba, dibidez, ba, ikastaro bat reseteatu, hau da, ikasleen datu dena garbitxu, bukaera datak berriz ere egokitxu ikasturte berirako, zeia, oan urte bete geixo ulfatuko da, ikastaro bat ezabatu, hainbeste gauza aldia egin, bale, daka garatzaile bat. Eta batzutan garatzen da, garatzaileak igual ez duela findu hau azkeneko bertziorako, eta gauza dena igual ez dutela funtzionatzen, bale. Oso software txukuna eta politxea dugu asko erabiltzen dugu, bale? Baina, hau baino bi hau da, niretzat API-a, eta hau da etorkizuna. Zer, MOSH hori programatzeko API-a erabili dugu. Orduan, API-an dakazu, API-a da oso aberatza. Ez da izen ma funtzio dituen, baina egun daka seguru da eskala, bale? Eta horrekin, aldia egin, ez da izango dana, baina gauza barbaridade bat aldaen programazio bitxartaz. API horren dokumentazioa bakutza gure dominioan, elbide hortan izango dugu, ateako da, zerrenda pilo bat, API horren funtzioekin eta parametroekin, bale? Eta hemen alde egun mila gauza. Alde guf kursuak elortu, kategoriatan, matrikulatu, ezagatu barbaridade bat, bale? Orduan, garatzegi alde izan, norberak berik aztetxean baldin badak ezagutza hori, edo API bat denez, inguruan dauzkagun, programazio enpresekin akordio baten eta eskatu laguntzia hau garatzen. Eltzen da, ikasturte hasiera, eskuntzatikan, danalakotikan, deskarratzen ditugu zerrendak. Agartzen da, ikaslea den isa, izena, abizenak, agartzen da ze ziklotan, ze maiatan, hau programatu ezkero, alko dut nahi, bueno, hartu CSV hori, eman jaten programa bati, eta nik baldin badakit, kategoria honen azpixean, daka ziklo bada da, mekanizagoa. Mekanizagoa azpixean, lehen maia, bigarren maia. Eta bigarren mailako kategoria hori, beti izango dela berdina, ze nik kopia oso bat ekarri dut eta zenbaki horrek ez dialdatuko, nik alko nukein, bueno, ba, kategoria horren azpizan dazkaten ikastaro danak, diela erronka, diela moduluak, dakaten ikastaro guztietan, matrikulatu zutabe honetan eta honetan, hau daketenak. Orduan, programazio batekin, aldet, lan pilo bat dela ikasturtea zirako bajak, ikasleak mugitxu, berrixan matrikulatu, ikasleak sortu, pasaitza automatikamente egin, eta korreoz bisaldu bakutzari bere erabiltzai eta bere pasaitza. Gauza guzti horrek, lana dianak gaur egun eta ikasturte hasieran ordu desentek etzen digutenak, aldi automatizatu API-aren bitxartez. Eta ja, eske botako diate. Orduan, nik hemen jarri dizuet, esteka bat, ez da gitzu jungo da nau, eskape, erraza danez. Ametxa. Osta beltxagua. Ez que igual aktibo dago. Igual amatuto. Ez, amatuto ez. Bueno, hor, sartzen bat zeat, eh? Ez, nik oankendu dio, berrez, ez. Bai, meni ez dihua. Ez da, ja. Bueno, hor sartzen bat zeat, utzi dizuet, hor barruan. Aurkezpena, horko ustekakin. Eta utzi dizuet ere bai, karpeta baten upgradea egitzeko erabiltzen dugun eskripta, pixkat dokumentatuta, azaltzen zer egiten dugun pauso bakoitzean, upgrade hori izan dizuet hiru minutu izan diala, bale? Eta gero backupak etxeko ere erabiltzen dugun eskripta, bale? Orduan, guk backupak horrekin egiten dugu, eta jarri dizuet, segun zen modulo erabiltzen dezuen zuen mudelean, esan kontutan, topatu behar zuen nun kokatzen den, HTML hor barruan kokatzen den mugitzeko beste leku batera, baina hor izango dezue, bale? Eta, poko maz, hoxe. Esan izuet mudeli buz gauz da gitxe izango nola, da gitxe bat azpigiturak eta nola eraman, eta mudel esaten zela beste gauza, bale? Kalderarik? Kalderarik?